ikasturtiakin eta saioakin hemen bukatzen dugu, gaurko egun batez. Ze mezu bat, ustego, oihartzu arrei, entzule guztiei, oain arte ibilbideat eman dugu, ariketa desberdinak intugu, amaiera goxo bat emateko, nire izan guztua onduna zela zurekin, oso guztua onduna zela. Asko postena. Eskertzen dutela asko, honea etorri izana. Eta bain entzule asko daudere bai entzuten dutenak, eta mezu bat usteko. Bueno, nik azteko eskerrak eman aukera eukiutelako alaz, ne? Zu aurkezu zen aukera, bitu zeungi, ni pozpozikan guztua onartu eta asko postena onartu izanagatik. Alde horretik eskerrak. Kontu neukizala entzuli hor badola blog bat, non hemen aipatu informazio guztia zabaltzeko don bloga, arajon, eta dena gratis do. Eta oan gainai gaiten, ariketa horik eta beste pila bat biltzen txun, liburu bat, 60 horri hola dia, dena dia ariketa konkretuk. Eta bukatuko, pentsatzut hilabete honetan bukatuko gula, dena link ez hosiko, eta hau da nik ikasi duten guztia. Osea, esan edo, zenbat, igual 40-45 terapia mota ezberdin daudela, eta dena dia ongi mamatuk, ongi mastikatu jondeneko 10 urtetan ikasitakoa dogor. Gauza gehiore badaude, netzat erabat eraginkorrak izan duina bakarra jarritut. Bestela, bauzan dogoi horreta eta gehiagi da. Eta, espero, hemen konpartitxugun honekin, konturatuko zela entzulia, beak badula, bai aukera, bai eskubidea eta bai ardura bere zorionin. Eta animatuko nuke bizidun egun bakotxa, bere bizitzako azkena baliz bezala, ordo bakotxare bizitzia, bere bizitzako azkena balio bezala, eta minutu bakotxare bai. Eta horren hildoko azkeneko galdera zubilatzen zuen edo esaldi joi, da, hemendik hilabete batea hilko zala esango balizuteke, oan itena izan oingo zenuke? Alaba da? Segi, perfecto, ze guztua zaude. Ez badala aldatu. Etzu aldatu ber, itena izana, aldatu bertzuna da, itena izan horrekiko dakazun jarrera. Urko hitzeiten nahi bitartean ni astena pentsatzen eta... Pentsatzik emate duki hor, muitzeko aukera. Horregatik astena pentsatzen eta egiten aztu mikrofonoa eta dena eta hoxe. Urko, azkeneko minututan gaude, esan berreko guztia esan baldin bazu oso ongi, bestelare nahi bazu agurtu, eta bestela egongo gea eta eskerrik asko honea etortzeatik. Eskerrak zuen, ni saietu gona, ja udara hortan bertan, oihartzaren ikastaro bato eskainien ez, jarko harremanetan kulturetxe ukin, eta, ez bada udaran, urte, kurso hasiera, no? Torrita, oihartzoraz, aspaldiko partez. Urko, mila esker berriz eta ongi pasa udara. Erki, berdin, ongi segi.